panorama apur bat beltzago ipintziarren, eta gainera larrialdi ekologiko hori gertatzen ari da gero eta desberdintasun sozial handiagoen testu inguruan. Ideia bat eukida izuen, desberdintasun sozialak esaten ditudanean, populazioaren, dato hau da Oxfam da nazioarteko erakunde bat, eta urtero ataratzen ditu desberdintasun sozialen inguruko munduan, desberdintasun sozialen inguruko txostenak. Eta esaten zuen, populazioaren 1% aberatsenek 2020an maila globalean sortutako aberastasun berriaren 2 bereganatu zuten. 2. Eta gero beste datu bat, ez joateko mundura, begiratzeko bai Euskal Herrira, 2024an Forbes da, bakizu zerrenda hori ataratzen dana, aberatzena, Forbes zerrendan 6 euskal izena agertzen ziren. 6 artean, 7.000 eta 200 milioiko ondarea dute, eta aurreko urtearekiko irabazi zutena, kopuruz, 26% gehiago izan zen. Hori ari da gertatzen. Eta horregatik, esan dezakegu larrialdi ekologiko eta sozial baten aurrean gaudela. Igual, hemendik aurrera gehiago erabiliko dugun hitza izango da larrialdi ekosozial baten aurrean gaudela, eta horrek eta kartzan erronka potoloi erantzuteko, eta hau importantea da, ohiko errezetek ja ez dute balio. Horregatik, diapositiban ikusten duzuen bezala, guk uste dugu utopiaren balioa berreskuratu behar dugula, utopiaren balioa berreskuratzen ez badugu, seguruen Trump, Milley, Elon Musk eta horien distopiak gailentuko direlako. Eta bakarrik, eta ja bukatzeko azkenengo gauza, gure ustez utopia horrek ezinbestean norabide aldaketa nabarmenaren, eraldaketa sakon-sakonaren premia eta beharra aldarrikatu behar du. Hor agertzen da, nik ipini doturi ikustearren, diapositiba horretan ikusten dozue, Francisco Aita Santuak ere, bere entziklika ezagun batean, por cierto, hementxe dauka liburuzka bat da, oso interesgarria dana, bere entziklika batean argi esaten zuen aldaketa sakon horren beharra argi aldarrikatzen zuen. Orduan, nik momentuz horrela utziko nuke esati hau, bakarrik aldaketaren beharraren historiarekin, eta ja izten dutzat Jose Manuel. Zulako arrazaldea. Bai. Beste da, kritikek irabazi dut. Bueno, panorama hori dekogu, aldaketa beharra dago, eta proposatzen den aldaketa ikuspegia, ikuspegi ekosoziala orokorrean deitu dezakegu, bai? Zalduko dugu pixka bat zer den ikuspegi ekosozial hau. Bai? Behar dugun lehendabiziko gauza, pentsatzen dugu dela paradigma aldaketa, ezta? Hau da, ohiko eskema, bai? Eredu neoliberala esan dezakegu, non garapen jasangarria saltzeko aipatzen diren hiru zirkulo horiek, hiru zutabe horiek, ezta? Ekonomia, gizartea, natura, bai? Ez dakigun hori, buratu zitzaion, gizartea ateratzea naturatik, da beste galaxia bat, beste mundu bat, ezta? Gizarteak ez gara natura, eta ekonomia ez da gizartean ematen den fenomeno bat, jarduera bat. Bueno, pentsatzen dugu beste eredu bat, eredu ekosoziala deitu dezakegu, erabili dezakegula, ez da, ikuspegi honetan. Eta da, kontutan hartzea,
bizitzan ematen dela bertan, naturan edo biosferan, nahi dugun moduan, deitzea. Eta horren barruan gizartea dugula. Bai? Eta gizarte barruan ematen dira hainbat fenomeno. Ekonomia bai, baina beste batzuk ere. Zaintzak, hezkuntza, kultura, giza eskubideak, osasuna. Orduan, ikuspegi honetatik lehendabiziko ideia da bizitzan erdigunean jartzea, bai? Bizitza erdigunean. Hau da, momentu honetan daukagun zer daukagu erdigunean? Erdigunean daukagu ekonomia, bai? Edozein gauza, edozein arazo, edozein erabaki hartzeko orduan, beti pentsatzen dugu, hau zean aterako zait, merke izango da, garesti izango da, etekin bat aterako dut, edo gazteek esango zuten merrenta, no merrenta, da hori aldatzea, bai, beti ekonomia erdigunean ipintzea, ipini beharrean, bizitza. Zer gertatzen zaio bizitzari, erabaki hau hartzen badut. Edo beste bat hartzen badut. Bai? Bizitzari nire ondoko bizidunei, nire ondoko pertsonei, bai? Nire inguruko, nire auzoko, nire herriko pertsonei, bai? Edo baita be ekologikoki, gure faunari, gure florari, bai? Da, ideia hori jartzea, ezta? Bizitza erdigunea jartzea, lehendabiziko ideia da, horren edertasunaz eta konplexutasunaz ohartzea, bai? Eta disfrutatzea. Orduan bagoaz, gauzak ipintzen. Lehendabiziko puntua izango zen, hori krisialdeko sozial global batean gaudela, hori da abia puntua, eta horren inguruan bizitza erdigunean jartzearena, bai? Baina bizitza erdigunean jartzeko bi printzipio nagusi kontutan hartu behar ditugu. Errekonozitu egin behar ditugu, bai? Gizakiok ekodependienteak garela eta interdependienteak garela, bai? Salduko dugu pizka bat zer den bakoitza. Ekodependentzia zer da? Ohartzea eta onartzea edo berreskuratzea natura garela, bai? Naturaren parte garela, bai? Natura behar dugula, bai? Elikatzeko, janzteko, ura, berokia, aterpea, ongizatea, bai? Natura behar dugu. Horrek esan nahi du, inoiz ez dugula izango, impacto zero, bai? Impacto zero. Orduan, importantena da, gure jarduera artikulatzea eta egokitzea naturaren zikloetara, biosferaren legetara, eta bizitzaren iraukortasuna zaintzeko. Hori da zer da, baina zertan datza, harira joaten garenean, Ritxik aipatutako utopia horretako pausuak zeintzuk dira, pausu batzuk agertzen dira hemen, ezta? Ekodependentzia zaritzean ari zen gara iraunkortasun ekologikoan, bizitzaren iraunkortasunaz. Horretarako, gauza batzuk gutxitu edo ekiditu behar ditugu. Hala nola, estraktibismoa, energiaren konsumoa, garraioa, gerra gatazkak, ustiapen intensiboak, baina beste batzuk hasi behar dira, edo areagotu egin behar dira, ezta? Biodibertsitatea, energia berriztagarriak, agroekologia, ondasun komunen kudeaketa, hain galduta daudenak, hondakinen kudeaketa, hori ekodependentziari dagokionez. Eta interdependentzia zer da? Lehendabiziko gauza konturatzea hauskorrak garela. Jaiotzen garen lehenengo momentutik beste pertsona batzuk behar ditugu. Baina gero bai, gure bizitzan zehar beste pertsonak behar ditugu. Osasunerako, elikatzeko, normalean hau esatean gogoratzen dugu zein den gure zirkuloa, ezta? Gure familia, gure inguruan dagozenak,
baina baita be ezagutzen ez ditugun hainbat pertsona, bai? Horren menpe, esango nuke gaudela. Erosten dugu ogia, okindegian, eta horre dagoen neska edo mutila ezagutzen dugu. Baina ez, atzean nor egon zen garia ereintzen, nor jaso zuen, nor egin zuen irina, eta, bai? Eta askotan ogia bera. Beste pertsona batzuk behar ditugu, eta ezagutzen ez ditugun pertsonak, kunekoak askotan, eta hori. Zertan datza, pausuak emoten aurrera, interdependentzia saritzean ari gara justizia sozialaz. Justizia sozialaz. Horrek esan nahi du lehen bezala, gauza batzuk gutxitu, edo ekidin behar ditugula. Pobrezia, gozea, arraia ekonomikoa, diskriminazioa, edo zein zentzutan, migrazioak, gizarte gatazkak, eta aldi berean, beste gauza batzuk areagotu, handitu, osasuna, hezkuntza, berdintasuna, ekitatea, zainketak, eta aberastasunaren banaketa, hor sor daitezken beste elementu batzuk. Orduan, hirugarren pauso moduan, ora bertzen da, ikuspegi honetan, krisialde batean gaudela, bigarrena, bizitza erdigunean, bi printzipioekin, ekodependentzia eta interdependentzia, eta hirugarren puntua izan daiteke, etika ekosoziala. Ona ekarri gaituen filosofiak edo, da guztiz antropozentrikoa, eta orduan hori aldatu beharra dago. Bertan dagozen baloreak, edo sasi baloreak, ekarri gaituzte egoera honetara, orduan planteatzen da bizitzaren bilbea, errespetatzea, eta zaintzeko etika bat eraikitzea. Bizitzaren iraunkortasunaren etika, justizia sozialaren eta ondasun komunaren etika, ekintzari lotutako etika, ez etika esateko lakoa garen eta ez dakizet, baizik eta ekintzetarako prestatuta, orekaren etika, oreka 3 elementutan, askatasuna, nahikotasuna eta erantzunkizuna. Jakinda, planetan, mugatu batean gaudela.